Egunon. Egunon. Prest. Bai. Zein da zure izena eta zergaitik? Nire izena Bonbon de Licor da. Egia esan ez nuen nik erabakin izen hori. Lady Ganstak jarri zidan, berak esaten duelako, kanpotik txokolatea naizela, eta barrutik likor puro y duro. Eta drag alterrego hau eraikitzerakoan zein izan da zure erreferentea? Egia esan nik ez dut referentik izan, nire referentea ni izan naz. Osea, uste, hau naizela ni, baino exageratuagoa edo, eta berez nire izaera reflejatzen duela nire alter ego honek. Eta zein esango zenuke dela genero batekin identifikatzearen garrantzia edo ez drag alterrego hau sortzerakoan? Nik uste azkenen drag izateak ez duela zerikusirik generoarekin edo, baino bai dakala zerikusiak zure izarekin, ez? Nik uste drag izateko azkenean egon behar duzula harro zutaz, o zuk sentitzen duzunaz, pintzat, bai. Baldintzaren bat dagoela, esango zenuke, drag izateko? Ez, harro sentitzea zuzarenaz, eta zuzarenaz azken finean bai, da. Hori izango litzateke zuretzako drag izatea, ezta? Bai, pixkat, zure izaera erreflejatzea, ozuk izan naizuna, ekstremora eramatia. Zergaitik erabaki zenuen proiektu honetan parte hartzea? Azkenean, gu hirurok, Bonbon de Licor, Lady Gans eta Bukolike, beti gabiltza hor kalean, barrezka, o takoiekin, o makillajeekin gora eta bera. Eta orduan, nik uste proiektu honek lagundu gaituela gu nortzukaren eta nola sentitzen garen erreflejatzeko, ez, pizkat, eta bestei erakusteko. Eta horregatik batu nintzen. Asko ligatzen duzula esango zen duke? Hoi esklusiba bat izango litzateke. Presa gaude entzuteko. Bueno, esan daiteke baietz, bai. Eta zure sexu praktika gogokoena zein izango zen duke dela? Ni beata bat naiz. Dirudi? Las apariencias engañan. Eskotea eta kondoiak, baina gero Elizara. Obvio, bai. Igandero meza. Nola hilko zenuke zure senarra eta zertarako? Nik hilko nuke, ez dakit, pistola batekin hola. Eta sentitzeko zer da norbait hiltzea, ez? Apuntatzea aurpegira eta pum, disparatzea. Eta tamainak garrantzia duela uste duzu? Tamainak beti du garrantzia, zertarako. Zer nahi hauzu? Sofa luze eta eroso bat, o sofa txiki bat hor estueteko? Txikiak erosoak izan daitezke? Ez beti. Ezin dituzu hankak luzatu adibidez sofan. Eta zazkal luze horiek zertarako erabiltzen dituzu? Hau, pues porque soy un poco gata, eta paraña. Arañar a quién? ¿Tú sabrás? Ez dauka galdera gehiagorik. Eskerrik asko. Esker.